Ontzilareku parean, hotz errepikatu bat entzun duretan. Buia bat bezala flotatzen due bidoia da. Belaontzi maztagabearen kontra joka. Ontziak galdu egin du popako amarra. Oroitu da egun hartan marea askoz gorago zegoela. Eta mutilekin hitz egiteko ereinotz ordoraino bakarrik iritsi ahal izan zela. Noia ugari, orain ezin du deus egin amarra lotzeko. Gutxi arren ez du galdu zapata bat bidera igotzerakoan. Ezminduak, dauzka, oinak eta bide puska bat egin behar izan du trafiko, hotza eta zipristinak nozituz. Arras, nekatua, sentitu da, baina sekazi zer den ez dakien zerbaitetik libre. Batzuetan gertatzen ohi zaio, baita aitzikoa ere, larridura, sentitzea eta introspekzio ariketa bat, egin behar izatea zergaita jakiteko. Autoparera iristen ari delarik klinikako sarreran dagoen beste baten argiak piztu direla ikusi du. Badaki Pilarren autoa dela. Bere kolkorako, halabeharrez, momentu horretan irten den ala zain egon ote zaion. Ez dio sola, ez dago kezkatua, ez du beldurrik sentitzen. Beldurrik ez izatea esperantza galdu izanaren ondorio tristea izan liteke. Halako zerbait esan zuen behin linek. Ez daki zertara zetorren. Pilarra bildu zaionean leiatila jaitzi du. Nola dago galdetu dio. Ongi egon litekeen neurrian ongi dagoela izan da abaituaren erantzuna.